Gaur egungo kukutza edo ezagunen nahi izan dena azkenan 13 urteko proiektua da. Bai, eraikin honen barruan garatu den guztia 13 urteko proiektua da, baina askoz lehenago hasi zen hau, ez? Askoz lehenago hasi zen Errekaldeko kallejoietan, bai, hor Gordoniz kaleko paraleloan dauden kallejoi batzuetan, non jende gaztea biltzen hasi zen, eta jende gazte horre behar batzuk zituen, ez? Behar batzuk, pues, lokal baten, nahizia eta kultura jorratuan izateko, eta baita ere, lan politikoa edo jorratu ahal izateko. Orduan gauzak horrela, bildu ziren Bilboko auzo ezberdinetako jendea, bai, hemen inguruko pues, Irarako jendea, Indautxuko jendea, Errekaldeko jendea, Basurtoko jendea, eta Kukuza kalean zegoen eraikin huts bat okupatu zen. Bai, horti dato Kukutza proiektuaren izena, ez? Kukuza kaletik, bertan zegoen lehenengo eraikina, eraikina konpondu eta garbitu zen, hazien pizkanaka lan kultural eta aiziala jorratzen, baina nahiko jarraia bota zuten, bai, eskadorekin eta bota zuten, kriston pirfosti egon zen hemen ausotik nengo nahiko gaztean nintzen oraindik eta plazan nengoela eta jende guztia korrika, pelotazo, leku guztietatik, izan zen pizka, ausoarekin, no se, ausoan gertatu zen olako, iztilu garrantzitsu bat, ez, gara horretan. Handik, Kukutza bira pasatu zen, ez, proiektua. Kukutza bira beste eraikin bat zen, Larraskitu kalean zegoena, bertan ere, pues, eraikin utz bat zegoen, nahiko hankaz gora, zikin, produktu toksikoz betea, gainera, auzokidentzako kaltegarria zirenak, eta bertan sartu zirenean gazte ezberdinak, hemen ere esan dezakegu estatuko jende asko parte hartu zuela, Godo Himalako jendea, Sevillako jendea, eta, bueno, pues, kanpoko jende asko parte hartu zuela, ere nahiko ibilbide laburra izan zuen, ez? Auzokiden partetik nahiko jarrera ona edo babes handia izan zuen, nahiz eta denbora gutxi izan zeren, eta ezagutzera eman zen, bertan zuen produktu toxiko guztia, auzokidek ere ikusi zuten zer nolako giroa edo sortzen zuen auzoan, eraikin utz batek zelan hartzen zuen bizitza, azken finean. Eta nik uste auzokiden aldetik nahiko jarrera positiboa izan egon zela bertan ere. Prentza aldetik ere nahiko jorratu zen, eta bueno, esperientzia polita izan zen. Hala eta guztiz ere, pues, hori, ja desalojo gingoa azkarreman zuten, eta dena presa goenean resistentzia txandetarako eta pues, eguerdi batean, sartu zen polizia, bi polizia paisanos jantzita barrura, eta ezin bertako jendari ezin eban demorarik ez izteko, ez resistitzeko barruan, horren izan zen pizkara, baina bueno. Eta gero handik ja, pasatuko ginak akampada bat egitera, plazan, ez? Pues, nola baita zaratzeko jende gaztea kale gorrian egotela behartua zela, eta nola baita ere pues, eskatzeko lokal batzuen beharra edo auzoak ikustarazteko zer nolako beharra zituen gara jarretan gazteria, ez? Orduan hortik plazako akampadatik ona etorri zen jendea, Kukutza hiru eraikinera, eta bueno, Kukutza hiru gutxi gora bera ja jende gehienak ezagutzen du zer den, ez? Ba, proiektuarena, ba, ilusioz. Batxutan, ematen digutenean, ez, kolpatzen gaituztenean, ba, lotu eta indartu egiten gara. Eta nik uste proiektua bera, eta proiektua osatzen duten beste proiektu asko, ba, indartuak ateako direla hemendik, auzoan oso giro polita ateako dela eta sortu daia. Orduan hori ez da desagertuko eta nik proiektuaren etorkizuna ilusioz ikusten dut. Ez dakit, ni positibo ikusten dut, ez? Beste orain arte egindako lan guzti hori ezin dela egun bat ditu bestera ezabatu. Uste dut eta sinisten dut benetan jarraikortasun bat izango duela, ez bada eraikin honetan, pues beste leku batean, kalean edo beste eraikin batean, edo beste mota batean. Azkenean proiektuak egokitzen doaz dagokien momentuari eta nik uste Kukutzak horretarako gaitasun erakutsi duela azkenean urteetan.
mural positiboa zentzu horretan. Gainera nik uste gaur egun egoera larriak ere balio izan duela indartzeko proiektua, ikusi dugu zer nolakoa besa izan dugun bai auzoan eta bai Bilbo mailan kolektibo ezberdinen partetik, eta nik positiboa ikusten dut. Eso, esperando que podamos seguir y al mismo tiempo siendo conscientes de lo que hay. Estás en un entremedio, tampoco sabes siempre cómo son las cosas, ¿sabes? Pero luego llega gente, tal, no sé qué, hay un apoyo y tal. Empiezan a no hablar de forma tópica los medios, como siempre hablan de forma topiquísima sobre un Gasteche, sobre un centro social, sobre esa gente que soluciona problemas, hace cosas o de otra forma, que no la establecida, y empiezas a ver pues, que la gente resulta más cercano. Eraikinaren etorkizuna bate daki. Horrea, enitzateke ausartuko ba, eser esatera, ez dakit. Eraikinaren etorkizuna zaila dago, gure kontra datozenak erraminta asko dituzte, oso pote txuak dira, gu aurrean jarriko gara, baina, bueno, pues, alde batetik, ba, adreiluen etorkizuna, pareten etorkizuna, igual zailagoa dago, baina proiektuarena, harremanena, auzo honetan betetzen dugun paperarena, ba, uste dut indartu egin dela eta hemendik aurrera edo etorkizunean, naiz eta beste forma batzuk hartu, ba, etorkizuna baiestatuta duela uste dut. Bai. Pues yo creo que resistiremos. Creo que hay mucho apoyo por parte de la gente de Bilbo, de Euskal Herria, a nivel internacional y sobre todo del barrio de Recalde. Y creo que gracias a eso resistiremos y a un montón de trabajo que está haciendo un montón de gente viniendo, apoyando, dispuesto a apoyar como sea este proyecto. Y creo que además, después de conseguir que no lo derriben, no lo desalojen, esto va a ir a más. Es un grupo de gente diferente, con diferentes intereses y deseos, que a la vez nos unen unas mismas ideas sobre cosas que tienen que cambiar, sobre cosas que nos gustaría construir diferentes, de hecho lo haces, ¿no? Por eso, al autogestionarte, puedes llegar a hacerlo, no te quedas en el deseo, ¿no? Es que gukutza hitz egiten duguna, sentimendu asko dortzen zaizkit burura, ez? Gehien hau positiboa dira, oza, niri pertsona bezala garatzen asko lagundu dian proiektu bat izan da, jende asko ezagutzeko eta harreman asko eta harreman hurbilak egiteko marku bat izan da, eta pixka mundua eraldatzeko grin horretan ere baliogarri izan zaidan tresna bat, ez? Hala, nik beste gizarte edo batean sinisten dut, beste mota bateko sistema ekonomiko batean sinisten dut, eta nik uste kukutzak ere hori eskaini dela, ez? Alternatiba bat horri guztiari edo alternatiba bat bilatzeko bidea, ez? Mi kukutza es un espacio donde vengo a entrenar, pues no sé, 4 o 5 días a la semana, circo, hago trapecio. Es un espacio también donde me relaciono con la gente, el resto de las personas, de la manera menos opresiva posible. Es un lugar donde me divierto, un espacio que intentamos sea una alternativa a esta sociedad y un lugar donde gestionamos nuestro tiempo, nuestras relaciones. Cucucha es toda la gente que está viniendo ahora también, que tiene una idea. Lucha por el lugar, por lo que hacemos, por la gente que conoce, por la que no, y lucha por su propia idea, por su propia esperanza de lo que desean de verdad. Estáis equivocados. No, diría que vengan a ver lo que es esto. Y creo que con eso, o sea, si ves lo que es, lo que sucede dentro, hay generaciones diferentes que se juntan, gente que puede mostrarse más a sí misma, que, no
clase, ¿no? Intentamos ser más personas. Creo que todo el mundo queremos eso. O sea, que vengan y que vean lo que es esto. Esto le diría. No sé, es que no sé qué hay dentro de su cabeza, ¿sabes? ¿Qué le diría? Que se piense un poco las cosas. Que la vida no es así. Que es de otra forma. Y que eso es solo hacer fuerza, ¿sabes? Que querer comprar, querer... Es que no es así. Y total para tirarlo. Y es que va a causar más perjuicio que da, que beneficio. Esto ni responsabilidad tendría que tener que ir. Batetik, hau botatzera datozenean, sortuko dituzten arrisku guztien gaitik eta arriskuan jarriko dituzten bizitza guztien gaitik, zazken zian hemen jende asko gogo da. Orduan nik uste dut, responsabilitate handia dela zentzu horretan, baina baita ere, Errekaldeko etorkizunari begira ere, irresponsabilitate handia da. Hau da, gaur egun kukutza Errekaldeko bihotza da, bertan elkartzen dira topagune, elkarte ezberdinen topagune da, eta gaur egungo Errekaldeko bizitza kolektiboa ezinbesteko tresna ez bada, nik uste gaur egun tresna hori garrantzitsuena dela. Orduan nik esango niekena da, mesedez, ardura politikoa jardutea, honek konponbidea duela, konponbidea politikoa dela, eta benetako politikoa badira, konponbidea topatzea. Eskerrik asko bihotz-bihotzez, ona etorri zareten jende guztiari egun hauetan, eta hemen lanean ari zaretenei proiektua aurrera ateratzeko, gure ametsak aurrera ateratzeko, eta guzti hau gelditzeko. Mila esker, oso jo, baliogarria da egiten duzuena, eta da ba, da aurrera.